Kaixo, Carlos Blanco Sánchez naiz, Lasartekoa, Donostin jaio nintzen. Nire gurasoak Extremadurakoak ziren, eta nire etxean beti hizkuntza erdera izan da. Nire lehen harremana euskararekin izan zen ikastolan. Beti etxeko hizkuntza erdera izan da, baina gero ikastolan ikasgai moduan sartu zenean euskara arloa, orduan han hasi nintzen lehenengo hitzak esaten eta ikasten. Asko mandit, esan duan moduan, ateak zabaldu dizkit, jende gehiagorekin harremana izateko. Ondo jakin da euskara, jai guztietara saiatzen da ezkuten, nola dena ulertzen den, gustatzen zaigu euskarako ere bai ekintzetan parte hartzea, edo ikustea esan duan moduan antzerkira joaten gea euskaraz. Umeak ere bai entzuteko, edo zinemara, edo zirkura, hauden ekintza guztiak euskaraz, saiatzen gara joaten umeekin, familia, saiatzen gara.